Eta E-mailari ekingo diogu. E-mailan sarituko ditugu 2012 eta 2013 urteetan jaiotako ikasle beasaindarrak. Baina hemen atal ezberdina ditugu, bai? Bertso atala izango dugu eta prosazko atala. Bertso atalarekin hasiko gara. Ea ba, gure bertsolariak. Aipamen sariak. Barkatu, eta sariak Mariola Paskualek emango ditu. Ongi etorri, Mariola. Bueno, lehenengo aipamena Amets Elosegi Martinentzat, Bilbo bertsoarekin. Bueno, eta badakizuen norbaiten nahi balin badu mikroa hor daukala, bere idazlanaren zatitxo bat irakurri nahi badu, edo bertsoa abestu, bai? Gu entzuteko prest. Bueno, eta bigarren aipamena, Aitz Insausti Villarreal, koloreak eta lagunak. Oso ondo, eta has gaitezen sarituekin. Bigarren saria, 60 euro eta oroigarria. Arene Aierza Otegi, musikariak. Zorionak, Arene. Eta kanta hoin behaula. Hoixe baietzaren, noski, gustoa entzungo deu. Betoen izan dugu Kristo musikoa, bere musika entzuna irten zait malkoa. 9. sinfonia izugarrizkoa, zuen gaitasun hori zeukan berezkoa. Mozart ere badugu musiko bezala, denok ondo dakigu hoberena zela. Sorkuntz lanetan zeukan talentu itzela, ta denok unkiturik uzten gintuela. Oso ondoaren, mila esker. Bertso ederrak, Mozart, Beethoven, jantzia zarete hemen, behasainen. Bueno, eta lehenengo saria 120 euro eta oroigarria, Erlantz Furundarena Agirre, nire metak helburuak. Txalo bero bat, Erlantz. Oso ondo, bueno, bertsoak alde batera utzita, prosazko atalari ekingo diogu, bai? Hasteko 3 aipamen sari izango ditugu, 25 euro, ondorengo idazlanen egilei. Lehenengoa, Gutuna lehendakari jaunari, Kaia Zubizarreta Etxaniz. Gustora entzungo genuko zer esan diozun lehendakariari, Ez? Bigarren idazlan, aipamen saria jaso duen bigarren idazlana, joku batean harrapatuta, Malen Álvarez Parra. Txalo bero bat, oso ondo. Eta, 3. Hil ala biziko bidaia, Iker Rubio García, txalo bero bat.
Oso ondo. Eta orain sariekin sartuko gara, sariak. 3. hasiko gara. 50 euro eta oroigarria. Zuk erabaki. Izaro Baztarrika Elizegi. Zorionak, Izaro. Ederki. 2. saria, 85 euro eta oroigarria, ametsak betetzen dira. Nora Mulai Abalabide. Norak dio ametsak betetzen direla, eta bai betetzen dira, bere ametsa zen hemen saria irabaztea eta irabazi du. Eta bueno, lehenengo saria, 120 euro eta oroigarria, Ilargi Perez Ormazabal. Ez dugu horrelako jarrerarik onartuko. Txalo bero bat, Ilargi. Oso ondo, listo, eskerrik asko, Mariola.